COVAX egitasmoaren helburua da txertoak modu ekitatiboan banatzea mundu osoan. Osasunaren mundu erakundeak sortua da eta gobernuz kanpoko zenbait erakundek ere parte hartzen dute. Horien artean UNICEF, Gavi eta CEPI. Hasiera batean asmoa zen ekonomikoki herrialde garatuenak eta ez hain garatuak elkarrekin negoziatzea txertoen prezioak eta banaketa guztiak berdin izateko aukera. Baina gero benetan gertatu dena izan da, herrialde aberatsenek txertoen dosi gehienak beraientzat hartu dituztela eta doantzak egin dizkiete herrialde pobretuei. COVAX egitasmoaren bidez lehenengo dosia jaso dituen herrialdeak Ghana da. 600.000 dosi eta xiringa jaso ditu eta AstraZeneca txertoarenak izan dira. Hain zuzen ere, AstraZenecak jaso du baimena beste herrialde batzuetan ere ekoitzi ahal izateko, Indian eta Hego Korean. Txerto honek abantaila nabarmenak ditu RNA mezularian oinarritutako txertoekiko. Hauek dira Pfizer eta Moderna, eta 0,7ko tenperaturak behar dituzte gordetzeko. Hauek ez bezala, AstraZenecarenak nahikoak ditu 2 eta 8 graduen arteko temperaturak eta horrek asko errazten du gordetzea eta banatzea. Ghanaren ondotik, Afrikako beste herrialde batzuek ere jasoko dituzte COVAXen bidez txertoak eta baita ekialde hurbileko herrialde batzuek eta Karibealdekoek. Guztira, 2021 batean 92 herrialdetan 2.000 milioi dosi banatu nahi ditu COVAX egitasmoak. Ikuspegi epidemiologikotik funtsezkoa da munduko herrialde guztietara iristea txertoak. Bakarrik horrela lortuko da bizitzak salbatzea, talde immunitatea lortzea, ekonomia globala suspertzea eta ez agertzea aldaera berriak zeinak ihes egin dakieken garatzen diren txertoei. COVAX egitasmoak hala jarraitzen du negoziatzen, azken finean azaltzen diren txerto berri horiek lekuan leku ekoitzi eta banatu daitezen.